Donostiako Bihotzean, Ametzagaina parkean, tradizioz aterpetxe izan zena berrasmatu da aisialdi eta turismo sektorean enplego inklusiboaren eta prestakuntzaren itsasargi bilakatzeko. Donostia sustapenak bultzatutako UBA ostatu eskolak ez du soilik ostatua eta jatetxe zerbitzua eskaintzen, prestakuntza eta lan praktikak ere eskaintzen dizkie lana aurkitzeko zailtasunak dituzten pertsonei. Ekimen honek aldi berean turismo sektorean dauden profil faltari ere erantzuten dio. El objetivo que se propone ante todo es transformar vidas, cerrar brechas y dar competitividad en el sector turístico. Aukeren espazio honetan, gaur egun suspertu gizarteratze enpresak kudeatzen duena sareak ehuntzen dira eta bide berriak irekitzen dira. Hemen, birkualifikazioa bilatzen duten 45 urtetik gorako pertsonak, esperientziarik gabeko gazteak, etorkinak eta beste kolektibo batzuk lan merkatuan berriz sartzeko behar duten laguntza profesionala aurkitzen dute. UBA ayuda a mucha gente, mejorar la formación, poder mejorar el futuro, buscar mejores oportunidades. Proiektu berritzaile hau, aisialdi eta turismo ekosistemako eragile ezberdinen topagune bilakatzen da, eta sektore horrek 8.000 donostiar baino gehiagori ematen die lana. Prestakuntza ibilbide anitzen eta harreman estrategikoen sare baten bidez, UBA ostatu eskolak kohesioa eta laneratzeko aukerak sustatzen ditu. Tienes la oportunidad de conocer a muchas personas y diferentes contextos. También creo que ayuda a trabajar la paciencia y que no siempre hay una sola forma ni de aprender ni de enseñar. UBA ostatu eskola proiektu bat baino gehiago da. Ideia eta ekimen berritzaileak esperimentatzeko gunea da, gizarte kohesioaren aldeko apostua eta enplegu politika berritzaileak garatzeko proposamena. Etorri eta ezagutu ezazu.